hor ikusten duzuen, laukitxo urdin horretan ikusten duzuen edukia da, e, prozesu honen inguruan egindako evaluazioan ateratako e, ondorioetako bat, ezta? E, pertsonaren baten aipua. Elkar lanerako oso importantea da, edukiaz gain guneak ere, guretzako foroak edo agora deiturikoa. Iru eukiditugu, lehenengoa lehen arreta eta bigarren arreta mailen arteko foroa, bigarrena irugarren sektorea eta aldundiaren arteko foroa, eta irugarrena foro bateratua. E, ikusten duzuen bezala, teknikos y profesionales hacia el bien común de las personas más vulnerables. Hori esanda, da, foroetan egin duguna. Nortzuk aritu gera lanean. Eun pertsona, kompromiso maila ezberdinekin noski, baina eun, izan gera, berrogeita mabierakunde eta emeretzi lan zaio. Eta garrantzitsuena, e, momentu edo prozesu edo une honen amaieran denak jarraitzeko prest eta denek gomendatuko lukete. Horrekin geratzen da. Bi urte hauetan egindako lanaren helburua beintzat kokapena eta elkartzea, eh, ASVT gaitu. Zelan egin dugu. Sei txosten edo produktu, e, atera ditu, hau da gure emaitza, lehenengo biak, atzean ikusten dituzuen lehenengo biak, lehen arreta eta bigarren arreta malien arteko foroan egin ziran, hirugarrena eta laugarrena, irugarren sektorea eta aldundiaren arteko foruan, eta bosgarrena eta zeigarrena foro bateratuan. Lehenengo foroa bi e, mila amaseian sortu zen, eta amazazpian lan egin zuen, bigarren amazazpian jarraitu zuen, baina momentu batean konturatu ginen, hortzimuga izanik, lana ere eta edukia ere, E, batu egiten gintuena. Eta horregatikan, bi foroiek batzar batean e, kokatu ziren. Pentsatzeko, sortzeko, noruntz jo behar dugun eta nahi dugun hausnartzeko espazioa. Pertsona herritarra erdian kokatuta lan egitea. nondik datorren bakoitza alde batera utziaz. Hau, destakatu edo, aipatu nahi dugun aipua. Zeintzuk izan dira gure ustez, denen ustez, hemen eh, esan da bezala bosera maile lanak egiten ari nahi, zeintzuk izan dira alderdi pozitiboak. Eh, Hor ikusten dituzuenak, eh, interakzioa sortzea, ikuspuntuak partekatzea, elkarru ulertzea eta urbilpena bilatzea. Izkuntza bateratzea. Hau izan da guretzako erronka nagusi bat. Erderaz ezaten gendun buskaren lenguaje komun, izkuntza bateratu gizarteratzea hitz egiten ari geranean, zer ulertzen dugu gizarteratzea. Hau adustuko dugu, hau da guretzako gizarteratzea. Zer da herritarra, zer da eskubidea. Bueno ba, inguru honetan izkuntza bateratu ditugu, ez da? Iru esparruen artean, eremu partekatuak sortu izana eta horietan lankidetza, koordinazioa eta bateratzea egin izana. Hori da, prozesuaren alderdi positiboa. Zer da hobetu behar duguna? E, Nabarmenena, denena otan egon dena. Berdin da, ze eremutik, ze esparrutik etorri nola eraman praktikara elkar egindako proposamenak. Hau da, hobetu beharrekoak. Eh? Gogo eta elkar jarri dugu, baina bueno, orain hau nola egingo dugu. Eta gainera egon dira beste ekarpen batzuk ere bai, Euskeraren erabileraren sustapena, profesional gehiagok, bereziki udal, udal edolen mailako arreta eh, ingurukoak, hasieratik lan talde egonkor bat, bueno, ba, hiru urteko prozesu honetan joan etorri asko egon dira ere bai eta bueno, horrek ba, bere bere zailtasunak baditu ere bai kudeatzeko. Prozesuan zehar landu den guztia eta sortu den jakintza bilduko duen dokumentoren bat e, egitea, hirugarren sektorea gizarte politiken diseinuan parte hartzea, eh? Bueno, hobetu beharreko hildoak beste, ezta? Beste esparruen implikazioa eta e, egindako goetak praktikara eramatea Eh, jaso dugun aipu garrantzitsu, bueno, esan ez garrantzitsuena, esan Etxe bizitzaren arazoa, ere musozio sanitarioa, enplegua, enplega, enplega garritasuna, arlo hau beste nun baiten ere landu da, baina gurean, bueno, horre, horren ekarpenak ere jaso nahiko genituzke eta elkar lanari lotutakoak ere bai, ez bakarrik edukia baita e, koordinazioa eta espazio ere, ez da? Eskuartze ereduan sakondu, koordinazio eredua zehaztu, koordinazioa, planifikazioa eta sistematizaziorako tresna egokiak diseinatu ere bai. Oiek, irekian edo landu gabe gelditu zaizkigun e, lan hildo oietako batzuk izan dira. Eta orain zer, nun gaude? E, momentu honetan, azkeneko topaketa benduaren amairuan egin gendun, zuetako askok bertan zeundeten ere bai, e, bi lanetan edo bi, bi erronka ditugu e, eskuartean. Elkar laneko foroak E, gelditu egin ditugu momentuz, e, ez ditugu astu, baina bai gelditu egin ditugu, eta bi, bi erronketan e, gabiltza. Batetik, kasuaren erreferentzialtasunaren eta eragileen arteko koordinazio irraztuko duten plangintzako tresnak egituratzearen inguruko proposamen praktikoaren esperientzia pilotoa zehaztea, hori zantzan gure azkeneko lana, e, pilotoa deitzen diogu, eh? Eta hori orain zehazten ari dira, foru aldondiak bere eskuartean duen lana du, non eta nola egin. Eh? E, orain txe horretan ari gara. Eta bigarrena, eh, hainbatek esan da bezala, egindako lan eskerga, bildu, sistematizatu eta lan du eratxukun batean zuei berriro helarazteko denena baita. Mm? Gu zuek prest zaudete, gu ere prest gaude jarraitzeko. Eskerrik asko bihotz bihotzez, Lanean jarduntzeraten gusti hori ere bai